Kaixo, txorienetarrok, ongi etorri beste behin txorienera. Eta gaur naiz eta astelena ez izan, ostirala dan, bihar ez da gozo elkarra ditugu, Zigoriturretak eta Bixok, ze egia da, ostiral bizitari honetan, jendia etxera etortzen dala, eta, noixe hemen gustatzen dala, holan, postre bat eskaintzia, merixendarako bai aukerak eskaintzia, eta nire gaurko aukeria, primerakoa, almendra eta limoi tarta. Bai. Limoiakin danak oso beratzen. Egizan oso limoi zalean az. Oso, bai. Gustoko jatzen. Bai. Eta, ni ere postre ekarri zut, Patri. Bai? Bai. Holan, Ondo. takit mus bat. Musak gustatzen zaizkigu, krematxuak dira, eta banana batzuk hor dauzkazuela, ja, helduegi daudena, hoi irtenbide bat emango diogu, eta ingo dugu, lako, banana mus bat. Zelako goxua. Bitu, gaur, bi postre dotore, gainera biak frutakin, limoia eta banana. Eta honekin, ja, aste guztiko fruta janda. Hori abintzat, aste burukoa. Nire errezeta, olaxe joango da. Irina, almendra irina, gurina, azukria eta arrautza ondo naziko ditugu, bola bat ein eta oskailuan ordu erdiz egoten utzeko. Gero molde baten zabaldu eta 15-20 minutuan 180 gradutara erre. Bitxartian ingo limoiak zukutu eta baten azala birrindu, dana kaserotxo baten azukriak eta arrautzekin sumotelean jarriko loditu arte, eta gero gurina laukitan gehituko, nahasi eta fil paperakin bildutuko, hotz izan arte. Azkenik, limoi krema almendra oinarrixan botako zau, eta gero txokolate txuria gainetik birrinduko zerbitzatu baino lehen. Beraz, hasiko gara lehengo oinarrixa eitxetik, eta oinarrixa joango da, hori, almendra oinarri bat, eta gero limoi krema gainetik. Vale. Beraz, hau bakarrik eingo, eta, beraz, almendra irina. Bai. Baina, almendra irinaekin bakarrik eitzen baginun, etzan hain egonkorra izango, eta horregatik bilduko dugu, arrautzakin, irina normala, 150 gramo. Bai. Eta hori gurina, eta azukria putxo bat. Oso, ondo. Ni limoiakin historia batzuk garri zizut. Limoia, lehengo astean, ingen menierrerako miarrai egin duen, izoskiak inalditugu, freskagarriak egiten dira, humusari botatzen diogu, ospinolio bat indezakegu, limoia. Nik uste dut, etxeetan badala, nire etxian ere beti egoten den fruta bat izaten da. Limoia beti izaten du, egia da gure etxeko bi petardoei, lehatzarra arrautz estatuta danean behintzat, limoi pixkatekin beti gustatzen zaie, eta limoia botatzen diote. Gero gaina, denbora baldin badukat, limoi bat hartuko dut, eta ingo dizuet, lehen garai batean, oso ohikoa zen, ia arrai guztiekin beti guarnizio, eguneko menuan, Eguneko menuan, guarnizioekin letxuga eta limoia tal bat. Eta beti. Baina hori da, eta gaina, eta gero, adaki guztiekin, patata frejituak, eta piper batzuk, gero patata bakarrik. Hori bai. Arrainakin beti limoia dala da letxuga. Hori beti, da letxuga, kipura pixkatekin batzutan. Ero, tomate bat labean erratako, baina normalean limoiena. Eta limoia beti jartzen zen, holan, zan da, izango esan moduan, holako erregen koroa batero, holan puntatxoekin. Eta gira oso politxaga zala hori, baina ez zan praktikoa. Eta nire lagun batek erakutsi zian modu praktikoa, nun bestetara bota itzen zenuen, eta badakizio beti olako txinpartan batero norbaiten begira juten da. Limoia holan iten zuenean, beti norbaiti, dena ez da erortzen, arraian gainean, ero zunei duzunan bota. Eta teknika honekin, egiten zan, erakutsi duzu olako kanaltxo bat, eta horti botatzen da. Baina, horrek kenduta, sukaldeak kenduta, limoiak zertarako erabili alditu. Mikroguin laba garbitzeko. Mikroguin laba garbitzeko. Ola desinfektatzeko. Gure ola hartu, limoia botatzen diegu gero gatzakin igurtzi, utzi 10 minutu, gero garbitu eta desinfektatzeko oso ona. Atzeden hartzeko ere oso ona omen da, nik hori enekien. Atzeden hartzeko? Bai, zuk oe ondoan jartzen duzu olan limoi bat lauta moztuta, oian lotara zoazenean, aldemenean, eta usaiak... Siesta botatzeko limoitxo batekin. Ez, erlajatu egiten duela usainak eta gaina, eltxori ez gustatzen limoian usaia. Eta holako xomorroi orokorrean txingurri eta zaila gustatzen ez da ere, orduan alde hortatik ere lagundu aldizu. Egia da, eltxuen holan... Bai? Horrek saltze dituzten, pultzeratxuak eta espraiak eta holakot, limoi usaina aukitzen dela beti. Bai. Gero,
nik olako koipia, ez daukatu itxureik egia esan, amantala etxean jarri beharko nuke gehiagotan. Beti, tanta ematero beti erortzen zai. Hor hartzen duzu, lau limoiren zukua, bikarbonato pixka bat, eta ura horrekin igurtzi, eta horrek, esaten da moduen, funtziona. Horrek ere balio dugu, eta seguro etxeko norbaitek olako garbi moduan ere erroparako erabili izan duela. Lehen garai baten esaten ziren amaman erremedioak, edo aitonan erremedioak. Bai, bueno, digestiorako ez ona, jentia holan digestiokin pixkatolan pisutzuta ibiltzen da nahi da, goizetan, eraten badute urrepelakin limoi pixkatolan zapalduta, hori erateak ere lagundu iten du digestiorako, gero intsektuen kontra, esan dakoa, estarriko minan dako, zuek estarriko minakin egon da, limoi pixateran, ikusiko zue, pikatzen badu, hori beti esate esan, botatzen zitutenean oxigena dero, botatzen zitutenean alkola, pikatzen badu, sendatzen ari da. Zuek estarria egon eukiola pixkatu urratuta, eta hartuta limoi eran, ikusiko zue. Hori da, agujetakin bezala. Agujetak izaten baitxuza lan enjosulako. Bai, hori, bai. Gure etxean, katarroan dako oso ondo doan erremedio bat, eta ni neguan ia egunero hartzen dudana, da limoi erdiren zukua, epeldu iten dute zer, baina ez da berotu behar, estiko jaraka da bat, estia gehien bat epeltzen dut, estia ondo urtzeko hor, Bai. Eta ero txorrota da bat, propoleoa. Hori eraten dut, eta nik neguan hartzen dut normalean, eta bikotea gaizki dagoenean, ja azten, nabaritzen duenean, zigor, karga hartzen nago, prestatu idazo, limoi edaria, ja bere izena dauka, prestatzen diat, eta gure etxean funtzionatzen dut. Nahi baduzue, merkia, erresaletxean iken, propoleoa erosi alduzue, bakizu egolako belardendetan, limoia 200 eta estia 200. Hori bai, bertako estia, mesedez. Eta limoiakin hori egin ostian, igual limoiolan saku bat erosi duzua hundixa, eta egin tartatxo hau. Tartatxo honek, eramaten dauen oinarri xan, almendra irina, arrautza, gero gurina, eta segixo jarri dutzat, eta irina. Orduan, pasako zezu mesez film papera? Ui. Hemetxe, bildu ingot, eta hau utziko egoten, pausatzen, ordu erdiz minimo, gurina sartu dotzau, baina gurina zaren giro temperaturan gehi hau, nahi dugu hau, honek gorputza hartia, ostia, eta, gero, errexagoa izango da, horan molde baten jartzeko. Orduan, oskaiura noia, eta tarakoia enia dugotena. Bale, pikain. Ni bilardean, limoiarekin edateko zerbait, zer etortzen zaizu burura? Oso antzinakoa? Ginebra. Zein behar. Ez, alkoholik gabekoa, eta erderaz bere izena da gamana. Limoia tartean daukala. Limontxeloa. Ez da. Arbitro, cambio! A ver! Ale, sartu! Limonada. Beto, badakizu berri zen, egon zan, gaina izena oso berri zen baterako izateko, The Soda Water Company S.A. Eta hori nun zauen? Berri zen. Berriz Durangaldean, The Soda Water Company. Eta nola saltzen zuten? Markinako limoiekin egindakoa, eta oizeko urarekin egindako limonada saltzen zuten, eta, hau, Madrid aldera eta kanpora eta saltzen zuten, eta hori zen, 20. mende hasieran, eta, hor, esautzen dugunak ingurua, berriz, oizeko ura, oizeko ura, Larizgoiti auzotik antuberia zeukatenan sartun da uran depositotik fabrikara, esautzen duzuna, Larizgoiti auzoa dago, berriz eta Maiabia bitartean, oizen magala, bai, agian, ura etortzen zen oiz benditik, agian, baina euneko ezin dugu esan. Kontua da, hemen inbertsore kapitalista moduan, zegoen Eduardo Aznarri Tudor Berrizeko markesa. Eta hoi, eskumaldekoa zegoen. Beste baskiden artean, zegoen Felipe Urtiaga eguren, alkatea, izan zana, eta hau errepublikar garaian, errepublikaren aldeko izan zen, eta frankista sartu ziren, 1927 urtean fusilatu dituzten. Beraz, enpresa honetan, herri txiketan gertatzen dana, ez?
alde guztietako jentea egoten zala, eta gero, bueno, agian izango zituzten bere disputatxoak gero, baina, bueno, soda ero limona dau, kontua da, Madrilen eta konsumitzen zala, whiskiarekin eta ohitura zegoela hartzeko, berez, bere ikurra, argazkian ikusten dana da, uste dela faisan bat. Vale. Baina han badakizu eta Bilbon nola ditzen zan? Zeran? Oiarraren marka. Oiarra. Bai. Ja, hemen faisanik ez da, Patri. Hemen faisan ez da, horren oikoa, eta txoria batan ikusten zan, da hori, oiarra da. Pues, oiarraena, ero Bilbon, la del gallo, hartu, eta hola eskatzen zutela, soda, oiarraren soda eskatzen zutela, eta, bueno, limoian kontu, ez dakigu ere, markinako limoiak ere, bazien ere, ez dakigu, ze hemen gaur egun Euskal Herrian entzuten dugu, ez dakit nungo limoiak eta hori zerbait berria moduan. Da markinako edie... Markinak antzan limoiak zeuden. Zeuden, eta, bueno, hauek bertako auskalo, bertako limoia ziren, baina marketina behintzat ondo garatua zeukaten, eta erabiltzen zuten, orduan gauzak ondo egin zituzten, ze esan dago, hemendik kanpo fama inbar zuten, eta diru inbar zuten, horren seinale izango da, ez? Hori da. Bueno, hemen txenabil burrukan nire gure gaurko oreakin. Baina, alatabe, hau, gero, segitxuan itxasten danez, hor aldo saldo. Hor tetrizean inalda, bai, hartu, bertan pega, bestela, papel gainean luzatu. Bi paperen artean jartzen duzu, ikusten baduzue oso itxaskorra dagoela, hartu, eta labeko bi papel hartu, hor zabaldu, eta ero papel bat gainean jarri. Gero, hauan, hobeto egongo da, zazkenean, ez da inlehorra egongo, eta goxo-goxo egongo da. Betxo, nik hau, Patri bai ekarri zuela gauzat oso sarrunoa dala, esaten dena gaur. Sarrunoa? Sarrunoa, ditzete, viejunoa, sarrunoa! Bataiatu du. Euskal Zaindiako bronka botakotzo. Bai, seguru. Sarrunoa! Bueno, oso antzinako gauza ero, eta nik ez dakit honez iritsi izan, ero ez, kontua da, bueno, 20. Mendean jarraitzen du, eta hor, 50 hamarkada bitartean, estatu batuetan oso modan omen zauden, arabizagarrak hartzea. Arabizagarra dira pomeloak. Hemen nik ezagutu dut. Arabizagarrak? Arabizagarra, 80. hamarkada bukaeran ere modan egon zan, eta hemen, bueno, jende pilatek hartzen zuen, ze garbitzeko oso nazala, eta, bueno, asmatu zuten, gailu bat zala koiara bat antzekoa, izan dezagun, hau, baina hortzak zeuzkan, hemen, zeuden, bi aldetan hortzak zeuzkana, sardexka bat bezala... Laban bat izango esan moduan, hau, baina koiara formakin. Hau, baina koiara formakin, orduan, zer lortzen zen honekin, zitrikoa, erabiltzen zen duen zitrikoa, laranja izan alzan baita, laranjaro moztu, eta gero iskinak honekin moztu, eta horrekin jaten omentzala. Gero norbaite deskubritu zuen, laranjak atzaskalakin ere zuritzea badaola... Ostras, badauz batzuk azala gogorra aukiera, Mandarinak, baina laranjak atzaskala zorrotza aukibizu. Gure aman etxekoak oso itxatzita daukate, eta gainera fina daukate, fina eta haragi desente daukate. Da laranja osua eramate dozu aurretik. Ez, pazientzia berda. Pazientzia berda, eta, bueno, arrenaz hartu sakon. Bueno, pazientzia bebai, hau zabaltzeko. Bueno, ikusi duzue segitxo zabaltzen dela, baina egia da, zabaltzen ibiltzen basarie irinakin eta apurtu itxen gatzue, holan, ikusi zelako ondo dauen, eta hau, labara sartuko, esan dakoa, 15 minutu, joango gara ikusten zela doian, 100 gradutara. Da bitxartian ningu, betegarrixak, oin bai, limoiak erabiliko ditugula. Betegarri oingo duzuna, Patri, azkenean bada, olako limoi krema bat, ero... Hori da, limoi krema ingeles bat edo, ez? Hau, oso tipikoa da, postre hau, merengarekin gero zerbitzatzea. Asko da egiten da, hau, limoi krema iteko korringoak erabiltzen dira, eta zuringoa bota beharren merengue bat egiten da, eta oso politxak geratzen da, itxasontziak egitea. Hau da, limoi erditik moztu, zukatu, haragia ondo atera, eta ero indako limoi krema horrekin bete limoi azalan erdiak, gainean gero merengea, indakolako merengue italiarra gainean jarri, eta ero soplete batekin ero gainerretzen duzu, eta hori da, postre bat, ziur, ala ere, aukeran nik nahiago dala, hola, almendrarekin indako oinarri bat jatea, Bai, zore normalian...
Baina jango nuke, baina ez. Eta gaina normalean izaten die ore euskorrakenen jakoak. Horrek pastelak, gu gaur, bueno, irinak emototza. Bai, nik esan duena da, limoiaren azal erabilita bera, itxasontziak izango, zian modu. Ni horrek gustatzen gal, badauz, elauak eta holan zerbitzatzen dienak, zegatako ataratu ez da zura. Hau, niz ez dalako. Experimentu bat egiteko. Zen pastan da. Bueno, utziko ez da zure Bai, saldu nik, limoia flotatzen duela jakiteko, freskoa da, nero ez. Froga bat egitean nahi dut, ni oso pikoia naiz. Hori limoiakin? Bai. Hori arrautzakin? Ui, hau, ataia zu bat. Normala. Normala. Vale, venga, bota. A ver, oin, zukatu inbarri jozu, Bai, zukatu ingo ditxut, bi, naiz eta irun zukua nahi dute, baina bat, lehenengo, birri ingo azala atarateko. Vale. Ze bestela, behin zukua atarata, azal fin horrekin, gero azala ataratzea, saia hau izango dalako. Horregatik bakarrik, beraz, zukutuko ditxut, eta hementxe arrautzekin, eta azukriakin. Ingles krema bat ingo duzu azkenean, baina esnea erabili beharren limoiaren zukua. Hori da. Hor, termometro bat baldin baukazue, bakizu, 83 gradu hartzen dituenean, askarroztu behar da, bestela moztu egiten da. Kontutan izan da irinik eta ez dara mala, bakarrik eramango duela azukrea eta arrautzak eta likidoak, kasu honetan. Eta hor, espadaukazue, loditzen, ikusiko zuen loditzen joaten danean, ero egurrezko koiara batean, holan, geruza geratzen danean, hori izaten da puntua. Bueno, a ver, Patria, hau ekarri zut, dagoelako tontakeri bat egon diela taberna batean, iten dute, erronka bajartzen diete pezeroei, eta zuk lortzen baduzu. Hemen gainean txampon bat jartzea, eta ez erortzea bestaldera, garagardo bat gonbidatzen dizut, Edari bat gonbidatzen dizut. Txampona? Dauka. Arduino incentibo bateko edo. Baina hori, nik uste dut euro batekin inbarkoza, ni txatarra beti amate dut bazbet. Baina, boxentimokoa. Euro bat. Kontua da, haitu baina, txampona erortzen bada edalontzira, hori etxean dago geratzen da. Vale. Ez du inork eramaten. Eta, lortzen baduzu hor gelditzea, antra truku badauka. Nik hemen berakaz atal bat eukiko ganeko lan igurtziko nontzen da. Baina, bueno, hau, bertan geratzen bada, edaria daukate doainik, Patri? Kes! Hau da, gero, joder, beste basartuko da, gero. Kontuz, Idoia, ala... Benen dan zaila, Hori, bakitzu ze, noiz pasatzen dan. Badago hor, Romako... Horretan bota egiten dut. Jendeak bota itxela eta ez zertako ez, bitxu berdin. Bota gehiago. Bueno, nola ez, hau zerbitzarien dago dago. Eta egia da, honekin lortu dutela, tontakeri honekin da hori. Propina eta... Karo, diru hau, espada geratzen, hau etxeak geratzen da. Zerbitzarien dago propina moduan ematen da. Kontua da, hau jarri dutenetik, eta badakizu azkenean gaur egun jendeak ikusten duelako zerbait. Grabatzen du, sare sozialetara igotzen du, 2 milioi bizitari izan dituela tontakeria. Eta nun da? Bilbon dago. Bilbon dago. Bai. Amurabi taberna, nola modernoa. Eta kontua da, 30 euro egunean ataratzen dituztela. Ostras! Tontoka, eta bueno, izaten bada, langileen dago propina moduan nion, oin probatu, bitu, 2 eurokoa agian zabalagoa danez. Zigor, zu esaize joan, Amurabi horretara dirudan agalduko ez duta. Benetan, zaila da. Bueno, hau esan da, nik limoi hone balio dit orain, erakusteko, lehen nola egiten zen, nola egin daiteken, limoia, apaindu holan. Apaintzeko ez. Beti oinarri koroa bat izango zen. Koroana izango zen, hartu, oinarri bat beti inberzitzaion, tak, holan, eta gero egiten zen, sartu hemen, onaino, sartu hemen, holan juten zen egin, koroa forma emon. Koroa forma, eta orduan, bi limo izen duzkan. Egia da, nik erakutsi zian, lagun horrek erakutsi zian teknika horrekin, bat ataratzen duzula bakarrik zerbitzatzeko. Segatik, betxu, asmoa da, eitea, horrela, gutxi gora era erdiraino, gero hartzen duzu, eta horre neurri hartuta hori, eskulanak zigor iturritarekin. Bueno, hola mozten da, kentzen duzu hemendik, eta hau egiten duzu iturri bati moduan, horrela, orduan zukoin botatzen duzunean, gero garbitzeko erabiliko du, hortik erortzen da. Eta, bueno, holan, praktiko aldera, baina kontua da, gero beste erdi hau erabili beharko zenuela, agian,
Bai, zukutzeko edo... Zukutzeko, edo irten bidea, eta bestetara egia da, bestea polita, bueno, oso, baina hau ere, bueno, horrela jartzen zenun, eta hemen perrixilo ostotxo bat, eta polita zan, eta batez ere, claro, hau zer zan kondu eserzekoen honek, azaldin behar zen niola, bere zeroeri, zertako zan, zekuste zuten da, hau zer da, aulki bat ala. Azaldu behar zitzaion, ez horrela zukatu, hemendik eroriko zaizu, nahi duzun botatzen diozu gainetik, eta, bueno, hori azaldu behar zela, baina, bueno, praktikoa zan. Praktikoa zan, politxabe bai, eta gero, aldozuela erabili, krema hau iteko. Nik hementxe dauzkat, 3 laranjan zukua, zuk orde, espada. Bai, bestela kamarak esango da, propina, ze esan du? Kamarero o kamaramanentzako, propina? Hene, limoian birrindura, hementxe, azukria gehitukotzat, 150 gramo, bai? Eta gero, arrautza gehitzerakoan, bitu hau jeitxingo ja, daukat batetik beratzidanik 3 jarrikot, eta hau, ondo desegin ja, hasiko gara, hori, irabiatzen, lehengo arrautza, gero gurina, eta loditzen dan arte. Eta hau nahi dugu, hotza egotia. Berez gero, oskaiura sartuko. Berez arrautzak banan. Bai, hau, zutik kendu dugu, batian jarri dugu. Xua, bai. Hor kontu zibile barra beti likidoa, botatzen dugunean arrautza, ero likidoa, ez egotea oso beroa, gero, beroa temperatura hartzen doan einean, jungo da loditzen, eta hemen, nahi izan ezkero, ezi ebili behar hor temperaturakin ero, harto almidoek koiarakada txiki bat botatzen badiozu, horrek, gaina gorputz gehiago pixkat lodituko zaigu, pixkat gehiago noski argi dago, baina laguntzen du ez mostera. Lehengoan egin duen bezala, arrautzako ringo krema, zein jarri gerrien, arrautzako ringo krema, gorrotxak ero hau ikan izan genduenean, horrei, ja idatzi dut, honei San Marcos tartaren errezeta eta San Marcos tarta ekarriko dugu. Hori bai, datorren astelenean nahi dute itea izena berezia duka. 3 esne tarta. Ja, izen horrekin 3 esne tarta. Mexikokoa. Ja, baina bitxia da 3 esne tarta, eta, klar, ez dut zu, 3 esne, eta 3 esne zer da. Bueno, azkenian da, gure lankide bati asko gustatuko zaimena, berez, bi bertzio ikusi ditut, moskortzeko almibarrakin moskortu beharren esneakin moskortzen da, baina gero betegarria ikusi ditut, batzuk merengearekin eta bestatzuk esne gainarrotuarekin. Orduan guk biak botako izkio. Biak batera. Biak botako izkio, eta gaina gure lagun hau, marrubi zalea denez, marrubiak ere parrura sartuko izkio. Eta ze gehiago gustatzen zaigu etxean hontan? Maonesa, txokolatia. Maionesa botako zaigu? Lehenko honen ikusenen tarta bat, tipikoa dela maonesakin eikia. Bizkotxo bat ekarrikot. Eta gero, neskia gainera argudiatzen zauen eta oso logikoa danen bezala, azkenen maonesak etxianen jakoak daukala oliba olioa eta arrautza. Eta bizkotxo batei botatzen gakola hori. Baina gatzik eta gatza bai, baina ospinik ez. Ez, limoizuko apurtxo bat, eta benetan, behintzat itxura ona zaukala. Eta da, olako klasiko bat estatu batuetan. Maonesa tarta, maonesa bizkotxoa. Bueno, estatu batuetatik etorri eta, ja, hor, esaten, probatu, behintzat probatu. Nik beti esaten dara, probatu, ni badauka liburu bat, errezeta liburuan, Nueva Yorkeko errezeten liburua, eta egia esan, hango batzuk ikusten ditut, eta esatu, hau enuke ingo, baina gazte gauzatzuk interesgarriak aurkitu ditut. Ez da goi mailako sukaldaritzako liburu bat esan dezagun, baina badira holan egunerokotasunean gaur egun gaztei eta gustatzen zaizkien olako litxarkeriak eta olako danetik janari azkarreko gauza prestatzeko, baina norberak etxian egin da. Eta horre beti bakizue janari azkarretaz deitzeiten dugunean, hori egiteko erabili dugun, txakurtxo beroa aterozaten dena, ogia gukin badugu, gure harakina erosi badiogu saltxitxa horiek gero, behitu, esan izun odola atzoi zibeta inuen, ez, eren egun, aztazkenen, zibeta inuen, ez, odola hori egiten dute, odol hori eman ziaten hemen Zumaian daukate, ez, daukate arategian egiten dute urdaiazpiko egozia. Beraien urdaiazpiko egozia. Erakutsi ziaten prozesu guztia nola dan urdaiazpiko egozia. Ikusi nuen nola dan urdaiazpikoak ekartzen zituzten, hartu eta horri sartzen diote
azkenien gasura sartu behar diote, horrek gasura eramaten du, eta lanasketa bat, zein daukan gasura eta azukre pixka bat, hori nola injektatzen du dioten, gero masajeo bat, daukate gailu batan, holako masa egiteko, zementu egiteko holako baten, han sartu, eta han izate dituzte, ez dakit zenbat ordu dena gasura ondo sartzeko. Gero, urdaiazpiko egozien molde horiek ez daizu itxura hori kriston trego, holakoan, txerri, gantza, berea, kanpoan jarri, dala hori geruza txuria izate dutena, eta gero aragia, besterik ez zeukan ezer. Labean gero 12 orduz egosten zuten, olako lurrunetan, gero ostu, beste 24 ordu ostutzen, eta ez zeukan beste ezer, dastatu nuen, eta esan, zeuna. Eta hori bai dala esan, beste batzuk irakurtzen zuen, euneko 85-eko, euneko 85-ko aragia. Hau zen, euneko 89-ko aragia. 88,8 izen bat. Ikusgarria. Eta ero daukate bestea, dala hola, moldeko hori laukia ikusten duzun esatezuna, hori, sanguitzerako ere. Ja. Horrek azkenean, Ez, badako zen, urdaiazpikoa bera, atal itxusiagoak, txikitu iten zuten, dana ondo pikatu, gasura bota, eta ero moldeak. Eta zeukan ezer. Aldatzen zala moldia. Baina, hola, eta gero ziela, atal, zeukala forma, horrek edo urdaiazpiko gozi handienak, baizik eta zeukala, hori, lauki sanguitxan. Mostu ingotzut. Sanguitzena, bota. Ze, abia, enia da hau, eta ikusi duzue, bakarrik hor, mugitzen ibili garela, eta azkenean, arrautzak egin dauela bere funtzioa, eta izan da, hau, loditzia. Eta mentxe daukau, gure limoi krema, goxoa, baina, karo, hau bidagu da, ontxe hotza egotia. Orduan, hau, oskaiura dan, film paperien bebai bilduta. Labekoai, geratzagakoz, 6 minutu. Beraz, gu segitxuan gatoz, bixak batera zerbitzatzera, eta, hau lan. Bergen duta. Bai, goxo. Patriren tartaren oinarria, kanpoan utzi du ostutzen, ze horrek hotza egon behar du, bestela gero krema botatzen badio hotza dagoela, deseinia txarto goiaz. Desein ingo zan. Orduan, erabaki dugu banana musa egitea. Eta banana musa egiteko, modu errezena, horrela da. Limoi erdiren zukua eta bananak glas azukerarekin irabia gehiagoaren ontzian jarri eta ondo birrindu. Gelatina xaflak urrotzetan hidratatu. Gurina pixka bat berotu, gelatina bertan desegin eta hau bananei gehitu. Esne gaina erdi arrotu, nasi bananekin eta ero oskailuan utzi ondoren zerbitzatu txokolate maluta batzuekin lagunduta. Orduan, esan dakoa, gelatina erabiliko du, mus honetan, eta hau ekingo dituna, bakotza 2 gramo pixatzitu, 4 gramo, hemen urrotzetan, beratzen, ero esan dezagun pixat hidratatzen. Hemen gurina, inalko genuke baita, limoian zukua erdia berotu, eta hor desegin gure gelatina, ero gurinan, entengo dena gurina holan temperatura suabia jarriko dugurtzen. Blokeuta dakatzu? Blokeuta dakat. Blokeatu iten da batzutan, nolako gauzak gertatzen dira, zuzenean. Ontsi bai. Oin, 3, holantxe, bale, 4. Urtzen joateko. Eta bien bitartean, esan dakoa, hone ja banana batzuk, segun nortzuk, hau fenomeno, hau daude, orain jateko zoragarri. Bere puntuan, azkenean, baina batzuk, jendeak uste dut alan beltza, ondo dau. Ja, nik aitortukot, nik ustetan gatela, banana berdeak. Jente raro beti egon da mundu ontan. Trinko hauak, holan, ez dakit. Hau da puntua. Benetan? Baina honetarako, egia da, bizkotxo bat iteko, eta olako gauzatarako da, egia da, geroz eta gozoago beto, baina niri jateko, guztetan berde-berdiak besta, Baina, azten dien hola berdiak eta apurtxo bat... Berdea diela pixkatuan, da, ez da, mingainen gatze zaizuan. Ke ba, mutil. Zelako exagera esaten. Ez, lan zeiak garatuko gatu hauan. Berde-berdia dauzela beze, Vale. Baina, hori, apurtxo bat berde eta apurtxo bat hori. Horren artean. Osa, geixen bat hori xa, baina apurtxo bat... Bananak eskatzen dizuna, hori, begiz. Hor da, inok ez dakigur, nun ze puntu da, baina ez hain heldua. Eta ni, esatena gustatzen da, banana helduen usaia. Ja, dauzkasunean, ez dakit, 6-8 banana, eta oso helduta dauz sukaldian. Bai, Ja, usai hori botatzen da, usaia... Usaia botatzen da, bai. Niri horri usaia petzadat oso desatsegina, eta orduan itxe dutena da, horrek izostu.
bueno, ez dakit, jan behar badot, bolako irabiatu baten, edo bizkotxo baten, baina bezala izostu itxe ditut, eta horrekin gero, eta izoskisa itxen dut. Baina normalian ez dut usten hainbeste heltzen. Oitxura kontua da. Azkenean guk beti banana erabili dugu postre bezala, gozoetan, baina bakizue Zentroamerikan eta Hegoaldean eitzen da biela honekin plater gazixak. Eurak badauki beste banana bat, banana harra deitzen dana. Baina ez da hau. Ez da hori, askoz hundixagoa dana, eta hori eitzen da bie, hori frijitu, eta holako chipsak eta holako gauzakein. Guk eixau, hori gozo aldera beti. Bai, eta postre, bueno, bere hortan, hori hemen aipatu izan du, ez? Ez da inun, honek, ezertako balio ez duten etxerako aparatuak. Bananak eramateko ontzi bat. Bai. Usaiagatik ez hau zutena. Bai, baina... Oso helduak egoten, egia da, oso helduak egoten badie. Motxilan sartzen zu, liburu pare batekin, da igual, banana motxilia. Kasu hori bakarrik ez dizu, baina ez dela banana berak ekartzen dizu bere, bere hor bilduta dauna, orduan ez du behar, zer? Ja, hortan arrazoi. Bueno, glas azukrea, gehituko du hemen, 100 gramo, 4 banana, gutxi gora era, hemen berdina, tamainua gora bera batzu txikia gero botatzen baituzue, gozo geratuko zaigu, ero esain gozoa. Baina, bueno, oinin behar duguna hartu irabia gailua, eta birrindu ingo ditu, ondo birrindu, eta horri gero gehituko diogu esan dakoa. Hemen urtzen ari den gurina eta bertan disolbatutako gelatina xaflak. Horrek emango diotena gero da trinkotasuna gure banana musu honi, ez? Oso, no. Eta bananak bai ezagutza ditugu asko, baina gero zenbat fruta ezagutza ez ditugunak, edo hainoikuak ez dienak, apurtxo bat eksotikoak, eta hori da guanabanaren kasua. Nik entzun daula, izena ere, gogoratzeko ere. Negatik holan, itxuraz behintzat kanpotik, emate dago, bueno, kanpotik barrutik geixau, txirimoia bat. Ez? Holan, azara txurixa, pinportak beltzak, zapore esaten daue gozoa daukala. Bai. Eta egia da, itxuran holan kanpotik berde-berdia da, eta sotzoran pila bat ditxu, beraz kanpotik ez da oso erakargarria. Eta azken urtietan, ospe pila bat irabazi dau, egia da, frutaren da batzutan ikusten dela. Eta esaten dabe, oso osasuntsua dela, ze hori, immunitate sistema indartzen dau pila bat, eta batzuk bai esaten dauen, naiz eta ikerketak garatzen da bizen, eta bueno, ez da 100%, baina zeinbat ikerketak erakutzi daue, minbizimota batzundako, bueno, ondo egiten dauela. Osasuntsua dela esatearekin, eta guri holan... Horrekin nahiko. Fruta denak onak, eta hori nik ez da itau probatu edo, baina egia da, zu Madeiran egon zinen, ez, Patri? Ez, Azoresen. Azoresen. Madeiran ez. Funtzalen Madeiran harrituta geratu ginen, zenbat fruta ez berdin dauzkate, oso tropikalak, hemen ez dauzkagunak, eta horrekin pixka jolasten dute, zango, han asko juten dionek, itxasontziak, handi hori, kruzeroak eta edatzen dira, eta, bueno, turista gehienak eta juten dira asko merkatura, eta hango merkatuko postuak ikusgarriak omen dira. Eta badakite, eta ja prestatuta dauzkate, fruta ezberdina jendeak dastatzeko mateko. Gero ez da jendeak, pentsatu nuenik, ero jendeak hauek itxasontzira eramango ditu, erosiko du ero. Hori ematen norbaitek erosten duela, zerinale, seguru. Baina, probatu benituen pila bat, eta oso goxuak. Han jateko ze, egia da, zuk jakin gozu, imaginatzot, kruzerotan, ez da git, baina zu adibidez ezin dozu, Tailandian, ez? Osako mango goxua dauzen. Zuk ezin dozu mango bat herrialdetik atara. Ez? Ez da guztiz debekatuta. Hori azkenian da, horako plagak eta ekiditeko. Azkenian, landariek, auki euren gaixotasunak eta euren ekosistema, orduan herrialdetik ataratzen baituzue, naiz eta, akats bat izan, guztiz ilegala da. Landare horren, fruta horren, hasiak zure etxean landatzen baituzu, auskalo igual ez? Claro, auskalo, ze ondorio aldozu nahi. Orduan, aeroportuan, hor jartzen dut gainera, barregarri xara, sakatzen dut hori. Drogarik ez, armarik ez, eta mangorik ez. Bueno, Kanariar ruartetan bertako patata beltza txiki hori, erabiltzen dena papa arrua aiteko, ezin da atera kanpora. Ez dute atera. Nik uste arrazoi berdinagatik izango dela. Bai, uste dut olako zerbait dela, hango zerbait, ona ekarri aldala, eta hemengo
bueno, gero zure baratzean hori geratu, eta ondoko patata guztia, ero izorratu. Bueno, hemen daukagu, dagoeneko, banana, gehi, azukrea, limoia eta gelatina, eta oingo duna da, erdi arrotu, erabat arrotu ez txantili bat bezala, gure, esne gain honek ez dauka ezer. Honek gehituko diogun azukrea da bertan bota dioguna eta frutak berak ekartzen duen azukrea. Hor ere, esatea, gero eta helduago baldin badago erabiltzen ditugun banana hauek, azukre gutxio bota diogu. Ze ja berak bakarrik frutak azukre pila bat emango dio, ez? Orduan horrekin jolastu aldugu. Eta izate mazate patrin salea gero lan banana pixat esain helduak jatekoak, bagian azukre pixat, 1 gramo beharrean, 100 dago gehiago aldi izkiozu. Horrekin jolastu aldugu, Alata bena, banana berdia izan, ez da hain gozoa, baina puntu gozoa bauka. Ez da behar. Egia da batzuetan saltzen dio, juteza fruta den dara, te guzti ituzu batzuk, esate zula. Nio! Hore, berdiak, baina, ni beti esaten da, berdiak soluzio baduka. Usten duzuan platerian, ni kanpoan dauzkau. Zagarrak onduan jartzen dituzu, eta 3-4 egunetan banana horiek ondo daude. Eta zagar barik, Helduegia gerosten baituzu, horrek ez dauka, ja zeituen erabili barrik. Hori da, egunian jan bitxuzu. Eta ni, behintzat, frutaren dara noian bakoitzean, eitxe ozta emon, ez dakit, eskatzen baitut 12, emango ez da 6 kontsumitzeko dauzenak, eta gero 6 oso berde. Hori aguakatearekin da, aiten da asko. Bai, edo galtze dutzu da, aguakateakin nik ez ditut aguakateak erosten 12, eros ditut 1 edo 2. Darduan esatu ez da, noizko gurosu aguakatea. Hanik, gaur afaltzeko, da orduan, berak aukeratzea ez da, edo, bixarko. Abitxu, gaurko ez da, baina 2 egunetan, primeran udiko zu. Oso ondo. Bueno, hemen, oin, truku bat, edo, bakarrik etxean zaudetenerako, zuen azpiandoen goporra muitu iten dela, trapumel bat jarri, eta muituko da, baina gutxio. Eta oin ingo duena da, gaituko du hemen, gure banana birrindua, eta nahazten jungo gara, alden poliki-poliki, dena, arro puntua esne gainak eskentzeko. Hemen, nahi izan ezkero oraindik eta aizetxo geratu, hartu, 2 arrautza zuringo, horiek ere arrotu, sartu hemen, eta horrekin oniokoan aizetxo hau. Eta izaten baduzu etxean, horrelako sifoiero olako batean, nazketa hau, behin ondo nazu duzuenean, arrotu gabe esne gaina, inalko zenukete, hori zenuten arrotu beharko, hartu, sifoian iragazita pasatu, eta sifoiarekin, hor badukazue, momentu batean. Mousa, hori da, gukoin, mousa hau, ondo nazi ondoren, oskaioan sartu behar dugu, ondo estalita, gorputza hartu behar eta gero etorriko da, patriren oinarria, almendra oinarria, hotza izango dela eta, hau ere, jateko prest, eta jan kontuekin. Jan kontuekin eta gozo kontuekin, baina lehengo ostu behar ditugu pare gauza, beraz? Ostu, lapurtu ez, Espentza, ostu, otzitu. Zitxu, hori da. Segitxuen gatoz. Krematxua, hementxe prest. Oinarritxa bebai, eta listo, ez dauka... Zer ez? Besterik. Hau, bestela, gero, inaldozu beti, bai, indut, limoi tarta 2.0. Hau da, kopa batean jartzen duzu krema, gero, mamurtzen diozu gaieta edo zerbait olan gainetik, eta hau da nire berzio hobetua ez da gizerda. Hobetua ez dakit, egonkorraua izango da. Baina oso hori katxondeo esan dugu, oso politia geratzen da, eta honekin, holako, ez dakit, legunean inuen hori patata arrautza gorringo ez da izer. Bai. Badaukat, arrautza apurtuak inbar ditut orain. Arrautza apurtuak 2.0 deitu diot. Hau da, ingo ditut arrautza frigitu batzuk, sardeskarekin apurtuko ditut olan, kopa baten oinarrian hori jarriko dio, txistorra frigituta eta pure patata bakainetik. Oso ondo, ontxe limoiak ez, zigor? Ez, baina nahi esan, inaldi, olako gauzak, inbar ditu, da. Bai. Limoiarekin o txokolaterekin dago? Hau, txokolateak. Ez que limoiak puntu zitriko bat baduka bakizu. Horrekin, kontrastea egiten du txokolate zuriaren krema puntuak. Batzuk merengia jartzotzi, bakarrik txokolate atal bada, Bai. Eta txokolate atala jarri, eski hortxe da, Bai. Eta gaina, volumen altura ematen badiozu horrek,
ikusgarritasun ematen dio plater bat. Hemen gure limoi tarta. Txokolaterekin. Eta almendrekin. Hala. Zan. Oinarriak horrek 10 puntu balio ditu. Oso goxua. Oso. Eta gainera ontxe, bigarrengoz, musa. Bai, hementxe, ina da, ja, gogortuta. Eta segur, eta asteburu eta astelenian, beste bi gozo. Ze ondo. Gora, dentista. Gora, azukrea. Gora. Patrik aurratu ezala, musaren garaia da, eta, bueno, bi aukera. Bat ingo dut, segetuko naiz, holan arrautza ateratzen. Kenela. Harriko ditu, horretako ur beroa, hau izoskiak eta ateatzeko berdin egiten da. Hartu, harriko ditu 3. Eta bestela, mauka bat neukan hemen. Mauka batekin ere, kopa batean hartu, eta jarri alduzue. Baina gero, denetan, asmoa berdina da, hartu, eta horrelako txokolate bizkat birrindua gainetik botatzea. Venga, lau botako bizkat, ja. Ikuste, imen nuen helize bat. Bota sortzi. Helize bat, esan, baina, a ber, Patri, saiatu naiz da, ja, ez dut ondo jarri. Orduan, zu eta minimalismoa. eskara ondo konpontzen. Eta oin, bueno, txokolate maluta batzuk gainetik, kasu hontan beltza erabiliko dunik. Eta, menta ostotxo bat, ero honekin ere, ondo geratuko zen. Baina horrela, presen gongo zen, gure gaurko, bigarren postrea, eta hau da, banana musa. Ia ba. Hortxe. Ahí ba. Igual hau, Eta, osori. Osuego, holan, txak. Bitxea da, banana saborea doka. Egia, holan ikusitza, ematen dagoela igual izango dela, ba, fruitu lehorren batena, kremana, baina gero banana etortzen da, zego Eta isoskia, bai? Zaina gaur egon jatetxetan isoskiak horrela atatzi izkizut, Bai. Bueno, maten do. Kontua da, fruta dela, osasuntxua da. Eta honekin gaurko saioa bukatu du. Bai, limoia eta banana. Hori da. Entxalada, Macedonia gaur. Eta astelenian gehiago. Hori da, zuek astegu garan hau jaten baduzu, ba ez para jun mendira, igeri itera, pasioan, bizikletan dana dakoaz, fruta da, baina... Eta hori bai, astelenean ezik utzi. Agur. Agur.